Aurtengoan, ospakizuna Euskadiko bazter guzietara eta herri mailara zabaldu nahi izan dugu. Horrela jo dugu Ispasterrera. Emigrazio mota ezberdinen isla ezin hobea baita. Hemendik, munduko 11 herrialdetara atera izan dira herritarrak. Mende bakarrean, 1000 ispastertarrek baino gehiagok emigratu zuten 5 kontinenteetara. Horrela ba, Ispasterreko historioa euskal emigrazioaren historioaren isla da eta ezagutarazi nahi dugu. Gurea herri migrantea da. Eta sinestuta gaude, emigrazioaren inguruko norberaren bizipenak naiz familiakoak edo herrikoak kontutan hartuta, hobeto uler ditzakegula gaur egun gure inguruan naiz munduan gertatzen diren migrazio mugimenduak. Udalarekin eta Ispasterreko herritargoarekin batera antolatu dugun ospakizuna oso parte hartzailea eta herrikoia izango da. Antzerkia, musika eta dantza izango dira egun horretan. Ospakizunak herriko plazan egingo dira, noski irailaren 8 eguerdiko 12etan eta lehendakaria bertan izango dugu. Ekitaldia zuzenean emango da eta amaitzean erakusketa bat zabalduko da ere. Diasporaren egunean Ispasterren ez ezik, munduko hainbat hiritan eta herrietan ospakizunak egingo dira Euskal Etxeek antolatuta. Datozen egunetan mundu osoko ekitaldien agenda ezagutzera emango dugu. Lea Artibaiko eskualdeari naiz euskal gizarte osoari Ispasterren izango den ekitaldian parte hartzeko gonbita luzatzen diegu. Eta jente askok esango dau, eta Ispasterren segaitxik hau, ekitaldi hau, ikerlariek dinue 100 urtetan, 1200 pertsona inguruk ies egin ebala 5 kontinentetara, 1880 eta 1980 urteen artean. Eta amaitzeko, herritarrei eskerrak emon behar deutziet, euren implikazioiagaitik ekitaldian, ekitaldi honen gonbidapena luzatzea danari, eta bakarrik falta jakuna da eguraldiak guralde egotea.